Kaixo, gu aurrezkuntzako graduko berrikuntza minorreko irakasleak gara, eta datozen minutu hauetan aurkeztu nahi dizuegu minorraren funtsa. Bai, oso minor interesgarria egin dugu, batez ere, hemen gaude Janire Castrillo eta Mikel Iruzkieta, minorreko beste irakasle guztien ordezkaritza edo ordezkapenean. Nonbaitetik ikastearren kontatzea aurre ikusten dugula datorren ikasturterako, 2024-25 ikasturterako, Mikel eta nitaz gain berrikuntza minorrean parte hartuko dutela ere beste irakasle batzuk, Nagore Martínez, Regina Guerra, Josu Sant eta Josune Landa zehazki. Eta gerora kontatuko dugun bezala, edo garatuko dugun bezala, gure minorrean egiten dugu lan hainbat eskolarekin UB izeneko proiektu baten baitan, eta datorren ikasturtean presente egongo dira, edo gurekin elkarlanean arituko dira, Ondarru, Berango, Sodupen, Atzitu eta Sopuertako eskolak. Tira, eta orain azaldu nahi dizuet, zeintzuk diren berrikuntza minorra osatzen duten ikasgaiak. Guztira 5 dira, lehenengoa artea du ardatz, bigarrenak gizarte ezagutza, gero badago beste ikasgai bat, matematika eta zientzian zentratu egiten dena, laugarren bat hizkuntzan eta azkenak lantzen duena da motrizidadea. Eta horietan denetan egiten dena da aztertu nolabait gaur egun disiplina horiek aurrezkuntzan garatzeko existitzen diren estrategia eta baliabide didaktiko berritzaileak. Janirek irakasgaiak aurkeztuta gero, nik azalduko dizuet minor osoari zerrek ematen dion koherentzia. Eta horrek ematen dio, Janirek aipatu duen moduan, UB proiektuak. UB zer da? UB da aterkia. Eta UK adierazten du unibertsitateko lagunak, ikasleak eta irakasleak parte hartzen dutela, BEk berritzeguneko kideek parte hartzen dutela, eta eskolek parte hartzen dutela. Eta guztion artean proiektu bat egin dugu minorari koherentzia ematen diona. Batez ere mugimendu autonomoa lantzen dugu UB proiektuan. Eta UB zer da mugimendu autonomoa? EAEko eskola desberdinetan aritzeko modu bada. Ez da metodo bakarrean oinarritzen, baizik eta metodologia eta pedagogia ezberdinak hartzen ditu. Zertarako da, dekretua eta kurrikuluna garatzeko, eta eskola bakoitzaren idiosinkrazia eta autonomia hori aztertzeko, garatzeko eta aurrekin horretan lantzeko. Aurraren ikuspegi oso desberdina da hartzen du mugimendu autonomoak, autonomia bultzatzen saiatzen da, baita ere aurren garapena eta batez ere jolasaren inguruan ekosistema interesgarriak sortzen ditu eta ingurunea prestatzen du ikaskuntza emateko. Adibidez, nola hasten gara UB proiektuan lanean? UB proiektuan hasten gara lehenengo eta behin eskolak bizitatzen ditugu. Mugimendu autonomoan parte hartzen duten eta garapen ezberdina duten 5 eskoletara joaten gara eta ikasgai espezifikoetatik begirada jartzen dugu eskola bakoitzean. Bizita horietan eskolaren kezka jasotzen ditugu eta ikasleek proposamenak, kezka horiei proposamenak egiten dizkiote. Eta landu egiten da nolabait irakasgai desberdinetan proposamen hori. Lehenengo bizita horretan evidentzia jasotzen ditugu, esate baterako, badauzkazu hor, ikasle jaso dituzten evidentziak eta horiek argumentatzen ditugu, zergaitik hartu dugun evidentzia hori, ze kezkari erantzuten dion, eta bar, eta bar. Ondoren, hemen dakazue, esate baterako bizita baten argazkiak. Lehen da bizi, mugimendu autonomoa hitz egiten dugu, zer da mugimendu autonomoa, eskola zein fasetan dagoen, eta horren ondoren, kezkak eta zalantzak argitu ondoren, joaten gara ekosistema desberdinetara, ikustera zelan garatzen den mugimendu autonomoa. Kasu honetan, argazkietan ez dago ikaslerik, baina ikasleak ere ekosistematan lanean eritzen gara, eta ikus dezakegu errealitatea zein den. Eta bukatzeko nola bukatzen dugu? Bukatzen dugu eta koherentzia ematen diogu minor osoari, jardunaldi batzuk antolatuz. Sorkuntza eta gogoeta azpimarratzen duten jardunaldiek. Horretan, ikasleek poster batzuk egiten dituzte, nolabait ere lauhileko osoan egindako lan guztia laburtzen duena, eta bertara, jardunaldi horietara, joaten gara unibertsitateko tutore ezberdinak, eskoletan parte hartu izan duten zuzendariek, eta irakasleak ere hor egoten dira, eta berritzeguneko kideak ere egoten dira. Eta guztion artean, hau da, eskola komunitate horretan, guztion artean eztabaida sortzen dugu, eta gogo eta interesgarriak egiten dugu feedbacka jasoz.